ikasteko lezio garrantzitsua ari dire izaten. Joanan, eta bidatzea arazo dituen Alabesekor, gimnastikak ere bere meritua izango du. Azken baloi horretan, erditik Iboni eman diotenean nola joaten diran presio horretara. Baina aukerak eta horretan erabaki txarrak hartu dituztelako. Zergatik, azkenean nik baloia balima daukat, eta nire atera begira presioa balima dator, euki behar de beste aukeraren bat, ez atezaina bakarrik, bat ematen mugitu beharko du nire aurrean baloi hori emateko, ez? Iruditzen zait hor arazo handi bat dagoela, eta taldeak badauka maila teknikoa gauza hori ondo egiteko. Gertatzen dena da, lehenengo gutzean, konfiantza galtzen da, eta arazoak etortzen dira gero, batez ere buruan edoten dira arazo gehiago, eta taldeak badauka erakusten dira baino joko gehiago. Eta hortikan egin beharko du, bestela oso zaila izango da, Baloia luzi ipini eta angoian eta bar, oso zaila izango da. Baloia atzetikan jokatuta atera beharko du, eta asmatu beharko du jokatuta ateratzen. Berriro huts, Meskitaren pasea oso txarra, berriro Nandori eman dio, erasoan Kantabriarrak, ze gutxigatik, Ander Alainak ondo moztu du baloi hori. Mario, jendea urduritzen hasi da txistuko Mendizorrotzan. Baloia urrundu besterik ez du egiten Alabesek, eta erasoan baloiarekin ikusten ari garena kanpoko taldea gimnastika da. Baina ez du minik egiten. Espartza, baloia ezkerrera Oskar Martinezi aspaldiko partez azaldu da. Jan egintzaio kontrola, Albertok moztu. Kantabriarrek urrundu dute, eta falta gimnastikaren alde Jon Moiak egindakoa. Arestian aritu zarete, datuen inguruan hitz egiten, datuek ez dutela engainatzen, gimnastikaren jokoare horren isla da, 20 gol hartuta, 20 gol sartuta, 21 hartuta, hemen ere berdintxo hori da pasatzen. Bai. Siro katzera, Mario hori eman dio, Mario Gluze, azkenean hori ateratzea lortu du Jon Moiak, baina larri berriro. Nando, Javirekin jokatu, ezkerrera etorri da Javi orain. Falta eskatu du, epaiak ez du ezer ikusi. Nando eta Calderon, Nandok ikutu du buruz, Javi, Kusi, Dani Kobo, Alabeseko Josetek zuzenean, Sirori eman dio berriro, Siroren pasea, erditi Dani Kobo, Kusi, Kaldinasia, Jokuna Asia esango nuke, eta azkenean Josetek eraman du baloia, Oskar Martinez, atzean Ibon, hor da Ibon Gutierrez, ondo ikutu du, Espartzari emanez, askotan ikutu bakar batekin zer egin daiteken, Oskar Martinezen jaurtik eta ondo itxidu atzelariak, Josetek moztu, baloia Daniko Borentzat, Zuloa orain, beste aldean baloi eske gimnastikako jokalaria, Nandorekin jokatu du ala ere, bere aurrean Meskita, atzera egin beharko du Javi, eskubi zerdiratu du Javik, baloia ipini besterik ez, Jon Moiak urrundu, aldaratzea berriro Kusirentzat, Kamus, oso inoso, leku honetara iristen da, baina ez du minik egiten, erdirak eta kaskarrak ateratzen ditu. Hemen Alabesek jokaldi baneiko izango du, gola egiteko, eta jokaldi horren zai, ez? Ez du asko beharko partidua irabazteko. Egia da, baina hobeto jokatu beharko du, hori zalantzarik gabe. Zatik orain arteko minutuak, lehenengo zatiko minutuak oso kaskarra dira. Lehenengo jokaldiak enduta. Lehenengo 2 minutuak. Itxura hona eman digu, baina hortikan aurrea ezinean, nik uste bere buruak indagoela ezinean, ez? Egia da, zu komentatu duzu ez, kasu honetan gimnastikak zerbait zer esan izango du, Alabesen joko txarro horretan, seguru, baina borroka bere buruak indute. Ander Alaina. Baloi bila ez da, inor etortzen, jokalari guztiak geldi daude. Hola talde horrela dagoenean, iskutatu iten dira jokalariak, eta hartu ezala erantzukizuna beste batek, eta bizka bat pelota batetik bestea pasatzen da, baina baloirik ez. Inor ez da asaltzen, eta azkenean... Burua erakutsi beharrean iskutau ez da. Bai, hori askotan garatzen da, ez? Nik ez palima baloirik ez dut utzik egingo. Eta baina orduan taldea
taldeak jokori gabe gelditzen da, eta aukerari gabe baloia daukanak, eta azkenean tortzen dira arazo guztia. Ba, kornerra, lehen zatiko azken minutuan kornerra izango du, bitartean Tomek, Casares eta Indiano jarri ditu, ezta, Joseba, berotzen? Alaxe da bai, B plana da martxan jarri du, bigarren zati hasi aurretik, eta ziur egun atxeden alditik etorri bezain pronto, edo minutu gutxira aldaketak izango direla Tomeren aulkian. Ea zer egiten duen korner honetan, baloia gora, lehen zutoinera, Kantabriarrek urrundu dute, oraindik erasoan, Ibon Gutierrez jaurtitzeko aukera ona jaurtiketa, Atezainak urrundu, beste aukera bat oraindik, eta ia Tepetik atzelariak ikutu eta gero Atezainak hartu du baloia. Ze jokaldia, lehen zatiko 45 minutua bete denean, luze atera du Atezainak gero, aukerarik onena, azken minutu honetan, azken segunduan izan du Alavesek. Zertxo egin gabe, jokaldi bat etorri da hor, korner bat atera, retxaze hartu dute, eta hortigan aurrea da, eta txartela Jon Moiari. 2 minutu estatuko dituzte. Txartel horia, 5 guztira, 3 gimnastikaren zat, 2 Alavesentzat. Zelai erdian horrela 7garrena. Alainak ere 7 ikusi ditu. 2 minutu esan duzu, Joseba? Alaxe da bai, 2 minutu. Hasierako gora berengatik izango da ziurrenik. Atezaina, demora desente egon da lurrean. Beraz, oraindik beste minutu bat geratzen zaio lehen zati honi. Gimnastika baloiarekin Dani Kobo baloia kontrolatu, alboko sakea, gorriek aterako dute. Hor da, Kusi motzean jokatu nahi du Dani Kobo. Berriz ere oparia, Kantabriarrentzat erdiraketa, Javi jaurtiketa egingo du ezkerrez. Gora, kanpora. Kantabriarren jaurtiketa eta ziro izan da Tomerena, Tomeren keinua. Ikusten ari dana ezin usteko modukoa da berarentzako, bera lanean taldearekin urte osoan eta olako minutua ikustea benetan